Zure izena? Mikel. Mikel. Mikel guztiak oso jatorragea, baietz? Bai. Zure izena eta bi abizenak? Natale Segurola Garzia. Anai arrebak edo badituzu? Bai. Inoiz kendu aldiozu anaiari edo arrebari? Plateratik patatak edo kroketak edo? Bai. Bai, kroketa zen? Ez patata. Patata, etzen ezer pasatu. Sekretu guztiak kontatzen dituzu? Nori kontatzen dizkiozu? Amari. Amari, oso ongi. Eta atxari ere bai, edo amari bakarra? Baitare batzut. Oso ongi. Inoiz pentsatu alduzu, etxetik martxa egin behar dut, oso haserren agota? Bai. Bai, claro. Ze pasa zen ba, Mikel? Pues haserretu nintzen ganaiarekin. Eta santzen hon, banoa etxetik? Bai. Baina etzen hon martxa egin? Ez. Ez, bertan gelditu zinen. Aizu, Natale, opari bat ireki aurretik, horrela astindu eta asmatzen saiatu zara? Aber, zer dagoen hemen? Batzutan. Batzutan, klaro. Zure urte betetzean, klaro, kuriositadea, hola hartuta, denok egiten dugu, lasai. Zure postre gogokoena ezkutatu duzu noizbait beste norbaitek ez jateko? Ez. Ez. Zein da zure postre gogokoena? Flan? Jogur? Ez. Bai alduzu maskotaren bat? Nire amonaren etxean. Aiba, zer dakazu, Katua. Katua. Nola izen du katuak? Luna. Luna. Ongi moldatzen alza lunakin? Bai, inoiz egin alizu. Lunak? Ez? Ez. Ez. Ongi portatzen da zurekin. Gaztatarta? Ez. Arroz esnea? Ez. Zuk paga izaten alduzu? Bai. Bai, zenbat ematen dizute de paga. Bi edo bat. Zer erosten duzu, Natale? Eski gordetzen de... Oso ongi. Haunditzen zareneko pisu bat erosteko. Profiterol? Zagarra? Ez. Jogurra limoiezkoa. Begira, korrika limoiezkoa oso ongi. Ai, Natale, Natale, begira zer dudan hemen, egiaren domina, Natale, Natale, zuretzako. Zorionak gure Mikel, zorionak egiaren domina irabazin gendan. Zorionak.